Arratsaldeon. Eta mi esker etortzeagatik, gorputz desbideratu den revolta ziklonen baitan antolatzen den azkeneko ekimen honetara, ez? Unibertsotik multibertsora, zibiletatik komunitatera, bueno, maiinguru edo eztabaida hau proposatu nahi genuen. Referenteak, nik uste egon badaudela, ez? Komunikabietan, industria kulturaletan gero eta gehiago. Bai, referente horiek askotan oso modu estereotipatuan agertzen diala, ez? Batzutan nolabait heteralaboa bera erreproduzitzeko erabiltzen dienak, batetik, eta bestetik heteralaboa bera berresteko bestela, ez? Nik uste moletaren bi aldeak ematen diala. Trans kasuan gehien bat izan dela azkeneko bost urte hauetan, ez? Eta batez ere referenteak izaten nahi diala umeak, oindar gehiena okitzen nahi dianak. Egia da gero eta, bueno, pixkanaka indargillo hartzen nahi diala gazteek, ez? Baina indikan asko falta dala. Telesaietan, YouTubeen, sare sozialetan ikusten dian referenteak azkenean ikustarazten dula gero kaleetan pertsona horiek ikusteko berriz ere. Osa, internetetik etortzen dan azkenean zure errealitatera ekartzen duzu, eta orduan ba herrian, hirian, eta horrela geroz eta jende gehiago ikusten duzu azkenean realitate horrekin, eta horrela geroz eta referente gehiago sortzen juten dira da, como reakzionen kadena bat zango balitzen zela. Zertarako egiten dut bat sil honekin, nik elerekin ez dut egiten bat egin, boiera erabiliko nuke ez. Zertarako denominatzen den ere uda boiera bezala. Esplikatzeko zeinekin oheratzen nahi zen, edo esateko munduan non nagoen eta horrek ze suposatzen du. Osa, ez ditut bizi super aparte dauden bi mugimendu bezala, egia da tartean ere harreman pertsonalak esaten dut asko egiten dula. Baina nire ustez bizitza duinak eta zukera aipatu dezunetik, osea, klasea, gauza asko daude, kapitalismoa, osea, individualizazioa lehen ere aipatu da, individualismoa. Osea, hor nik ustez, bueno, osea, daukagula elkarrekin iteko asko eta heteroarauak denok bizitzak zeharkatzen ditu. Aliantza bat egiteko ez dugu ehuneko ehun ondoan dugunerekin ados egon behar, segurazki erabiliko ditugun, borroka horretan erabiliko ditugun tresna guztiekin igual ez gatoz bat, baina amore eman behar dugu gauza batzuetan.